Bizkaiko Finantza Kontseiluak Udalkutxa bidez udaloi dagokigun 2019ko likidazio positiboko dirua, hau da ia 26 milioi euro, udalei ez banatzea proposatu du. Badakigu gizarte moduan momentu latzak bizitzen ari garela eta erakunde guztion jarduna baldintzatuta egongo dala maila ekonomikoan. Horregaitik, momentu honek erantzukizunez jokatzea eta lehentasunak argi izatea eskatzen digu denoi. Baina ez dezagun ahaztu udalak direla herritarrengandik hurbilen dauden erakundeak eta herritarrek jotzen duten lehenengo atea gehienetan. Sarritan, udalak gara herritarren beharrizanei erantzuten dieten zuzeneko erakundeak. Udalak COVID-19ak eragindako osasun larrialdia kudeatzen gaude. Egoera honetan beharrezkoak garela erakutsi dugu eta orain ondorioak kudeatzera jo beharko dugu. Inor atzean geratu ez daiten bizkaitarrok udalak osasuntsu eta indartsu behar ditugu. Pertsonen beharrizanak erdian jartzeko Udalkutzako gerakin hori beharrezkoa dugu. Zaindu ditzagun bizkaitarrak hurbilen dituzten erakundeetatik.